konpainia antzerki bat, deitzen dana Anita Maravillas Teatro. Eta pentsatu zuten, ba, egitea zehozer kalean, ze azkenean beti geratzen ziren, ba hori, ba, bere gauzakaz, bukatzen zuten antzerkia, eta gero, klaro, umeak urbiltzen ziren, eta titereak ikusteko, bai panpinak ikusteko, urban, ba, pentsatu zuten, ba, kale jira bat egitea, ba, kalean, eta azkenean da, ba hori, kale jira bat, eta historioa edo doa dira hiru amonak non da ikusteko amonak egin bai emakumeak egindako lana egiten zituzten lana portuak dauzen herrietan. Erabaki zuten bai trikitisa eta panderoa eukitzea kalejira honetan eta da amonen ba auspo ematen diena edo energia edo horrelako zer. Eta bai repertorioaren aldetik bai dela Euskal kantak, ba harrera eduki du nahiko ona, egia esan da, ze beti egin dugu jai giroan, bai festetan eta hori, eta egia esan da, ba oso gustora. Ze azkenean da jendea animatzeko, bai gero herritarrek ikusteko panpinak mugimenduan, eta da hori, egia esan da oso ondo, gustora. Hau estrenatu zen pasaden uztailean, elkartu ginean bai ekainean, egon ginean ba, kalejira hau prestatzen, eta gero estrenatu genuen uztailean Zarautzen, egon ginean bai Beasainen, Euban, eta ez dakit nun gehiago, eta aurten bai egon garela Eibarren, Hondarribin, Leioan, Andoainen, eta gero urte honetarako badekogu ja uztailean, gaudela Erandion, uztailak 17, gero irailean badekogu beste bi bai atzetan, Arrankudiagoko auzoan, gero bagaude bai Basaurin eta Sopelan.